Da brigada raketina etorzena, esan joa, bereite kontzatu gala, otxan dizo hartu denien, abandonatu joa, osea, itxin juria, eta horrek seguru ez zauzela, eta konsoa za, arama joatzen, dak, horizol esaten txagoen, gu beti arama joatzen txau. Zeran? Arama joatza, gutzako beti izin dugu hori horizol. Eta handak ermita bat. Eta junizoa za loiten, ala. Apelien, lauen, hori teknika militarrai dane esatetxik, esposue lortu zapaltzen seguntasunaz junzein tokize, puntarik altu genien, babestu bizare gabeako. Teknika militar. Eta hilen bostien bagatu zea ja, utzandu jo. Da hilen bostien, ez torrezoa, ametermin. Ameterminen orduko, bazarri batzuk hartu joia eragak izan, txageza zentzuk izan ziren, ebakuetako. Eta jurnu zitua. Lau apelio gara gaurko bile eukizinak. Eta bazauren gaurko gunien eta barni daunak, hartu joia determinazioa bertan gehatzeko. Eta babestu zuaza, handapara barrizek, erroti eta argin jarra zaunak, etxe azpilik eta kamino azpilik, txaukea tunela bastante ondize, babesteko antxe. Da, horrek bost familizok, babestu zitua antxe etxe barruen.